Bueno, ea ba, Terranigma amaitzen dugdin. Ui ama. Aurkitu behar ditut. Haupa ekaitza gaixotazio zelan hau nola zen. South. Eta gero aruntza. Zer modu zaudete aspaldikoz? Gaizki berriz. Terra Ligme. Ligme what? Bai, bilatu behar ditut gauza batzuk. Afaltzen noa gero nator bueltan. Posten naiz oso ondo baldiman zaude. Hori zen amaiera. Onda gizula, eta gero arte. Bai, amaiera nago, aurkitu behar ditut star no seke. Eta aurkitzen ditudanean, amaierara suposatzen da, noala. Hemendik? Gora? Hori da. Eta hori da irteera. Hola xe, eta pues mundutik bueltaka, mierda horiek aurkitzeko. Hau pate, tijera... ondo, ja sendatuta. Osatuta, esango nuke. Eta Terranigma amaitzeko gogoekin. Arabia. Zaren bilatu behar ditut. Hori. Pendiente ditudan. Star no seke. De hecho, ez dakit batzuk baditudan jada. Super ondo posten naiz tijera. Super ondo ni. Bueno, bai. Eta zu. Hau zer dira, dire eraztuna ditut. Magirrock, atzen baditudan, eta hau diren ere botereak ez ditudala, ia inoiz erabili. Amaitzekotan, bai. Suposatzen da hemen ez dagoela inor, suntxituta dagoela dena. Suntxituta ez, mundu guztia hilda dagoela. Zuzenagazio osoin lehinen tutxe notifikazio bat iritsi zai, demolu, zuek gana gomendatu zuelako zoze. Zura biziren bat jarri duzu hasi horretik? Ez. Ez dute zer jarri. Telegram idatzi dasunean,
Twitchera sartzeko nintzen, OBS prestatu dut, eta besterik ez. Baina ez diot eman ezerreri. Desk in the corner. Transceiberra da. Pasen egunean zure gomendatu zidan Tasio. Baina zer hori Twitchek, badakite. Torri laguntzera. Funtzio berria da kanal txikientzako, bai. Estolderietan ziurrenik. Ez dakiana da, hemen zederra edango den polix. Funtzio berria Twitchek egiten du. Osea, duela gutxi jarri dutena, esan nahi duzu. Nola juten zen, to the sewers? Egondu nintzen. Igual, hemendik bera. Denak hilda, gaizki. Bai, hau izango da. Hau da. Zakitagatu da, haupa ez dainu zelan. Mugimendu hau egiteko, egiten nahi izena egiteko, mantendu behar dut Y-koa eta sakatu A batera. Osa daukat, atz lodia Y-koan eta atz erakuslea A gainean. Bastante kuriosoa heltzeko manera. Baina bestela ezin dut nahi dudan bezala egin. Eta oso eraso ona da. Da bigarren potentena. Potentena da salto eta jo, baina batzutan zaila da horrekin ematea. Epa, Josepa. Control. Gema. Zertatu da. Azpat, toki guztitan. Bala, hau izango da, horren atzera buelta eta irekitzeko ate hori. Lehengo atea irekitzeko. Hemen ez dago ezer, naiz eta efekto arraroren bat badagoen.
Ostra, bi aldiz eman diot horri. Ze? Ies idoaz, o ze? Erotu dira. Leoi bat nire atzetik. Leoi bat? Neotokioko... maia zigoteak bizitzak entzen dio horrekoari. Hortxoa. Ei! Mira, muñeko batekin. Lagundu mesedez azkar, beira lehoia. Lehenengo... H-Waters, haupa, zital... H-Waters? Zer da? Hau? Heavy Water, ez dakit zertarako den. Alabatxi. Hey, luck potion. Ai, ama. Hautsard. Hau ere pixkat tortez aurkitu dut. Zein zen? Hau, gehiamar. Knife tape rod used by samurais. Sin más, igotzen du. Beraz, erabiliko dut. Berreuneko bizitza edo daukate horiek. Iritsi gara. Mendikan egongo da lehoia edo denarakoa. Ostra bat ezakatu ditut. Erabiliko ez dugun mailirroka. Bosteun toke batez. Hemen izangote da. Hala dirudi. Lehoia izango da nik aurrekoan salbatu nun... Orain esan digute... Bilatu behar ditugula... Star Stone. Izar harriak edolako zerbait. Eta jun behar dugu... Suntxitutako hiri batera izango dela hau. Jun behar dugu basamortu batera, ez dakit, gauza batzuk esan ditu. Orduan, hemen gaude Star Stone hoien bila. Hau izango da, guk salbatu genuen lehoia, bere momentuan. Lame. Baina, karo, orain ezin dugu lehoi horrekin komunikatu. Ze pena.
Lander Zelda Link's Awakening itzultzen. Neu jokatu nenen Zelda ofiziala eta ingelesez. Ba, ingelesez bakarri dago, ez? Neotokion gaude eta mundu guztia desagertu da. Mundu suntxitua izan da. Begira. Esan bezala, hori. Hori da lortzen saiatu garena. Transceiver. Vale, orduan hemendik irten egin marko naiz. El león, la brujo y el armario, bai. Zelda ofiziala haupa norbait. Karo. Link's Awakening ofiziala. El brujo, la brujo. Lambrusco. Existitzen zera izeneko kontxo batea, baina ala nolakoa zen. Bueno, ofiziala baita ere. Worn by a feudal warlord. Bi gehiago, baina ez du esaten deflect. Ostra. Magirrok hori de churro. Ba. Barkatu. Esto. Bestalde nuntza, ez diru zer dagoenik. Así que atera behar naiz, etorri naizen tokitik. Bueno, ez dago oso urruti, ez da. Bueno, bat, listo. Eta orain, supongo, jumarko dudala... Estatu batuetara. Barkat, bueno, Freedom hortara, hortik deitu didat eta. Estatu batuetara hemendik. De hecho, hau zer da? Polinesia. Hemen egon naiz inoiz. Bai, hau zen zirela Super Happy Flower, inorretzegolako hemen, ez? Edo ez. Edo berria da. Ba, Zeldara... Arcs macho appeal up 10. Bueno, en fin. Very macho. Very beautiful. Hemen zegon... Hemen alboan zegon... Hemendik. Toki bat ezin nintzela sartu. Hor.
albo hontan. Ezin dut sartu hortik. Ez albo hortan, hemen. Zen templu bat, ez zegoela ezerrez, igual orain badago. Zediko afantzia oso kutrak izateagatik. Astarika. Azteka izango da, ez? Strange Whisper, bai, karo. Ark. Hartzazu, eta edantzazu. Hemendik. Aurrekoan etorri nintzen hona eta goblet horietan ez egon ezer. Pota indu. Perfecto. CD-koetara ez dut jolastu, bino Link's Awakening bai jolastu dala behin baino gehiagotan. Eta asko gustatzen zait, joko hori. Elitzaiak axolako euskaraz jolastea, Super Mario bezala, ahotsa jarrita. Mira. Meilia. Pella. Aztarika... Bueno, gongo da... Goraino, nola da? Droga hori jarri dela modan sektarien artean. Ayahuasca. Nik uste dut hori edan dugula. Eta ezin dut atera hemendik. Berriz. Zazpi kaliz eta jakin behar da nondik edan, bi priest jundirela, hoien bila, baina galdu egin dira. Gaizkia hautatzen baldin bada kaliza, hil egiten zera. Eta ondo hautatzen dutenak, eroi bihurtzen dira. Bai, oso ondo, jungo naiz, baina nora joan behar dut. Beti erantzuna, aurrekoan nork esan zuen, erantzuna beti da bultzatzea. En fin... Eta orain? Ilarrien jokoan bai, bultza eta tira, bultza eta tira. Hau izango da. Catherine... Bueno. Zerbait. Holy Suit. Holy Suit. Confusion change is confuse. Anti-confusion change strength into luck. Bueno, ez dut uste hori nahi dudanik egia esan. Joku pornoa. Catherine. Zeta Jones. Ostra.
gustatu zait ba. Noiz errekuperatu dut bizitza? Bai, errena izenean. Zine jokuaren da edo erreda bat daukazu etxean. Biak. Jokua da. Me gustan por sustancias. Ayahuasca, badakite dagoela. Ze, ezkondu dira, gure lagunak. Ona hautatu duzu. Bizirik zinen orduan. Ikusi dezaket iazko estena. Bakarri gelditu zera. Guzti hori... Bueno... Endured. Eta super gizaki bihurtu zera. Urte luze izan da. 100 urte bezala izan dira. Mendeak bezala sentitu da. Inoiz ez naiz hil. Jainkoaren benetako zentzua. Aurkitu, gizakiak patetikoa dira. Rito tonto hau, txatxu hau, beste tribuen gainetik gailentzeko da bakarrik. Ostra, txakurra kanpoan. Nahikoa dukidu jenderekin. Denak desagertuko balira, hobe izango litzateke. Zer da gaizki, hilezkortasunarekin? Ezin dugu ulertu, baina utzi dazu erakusten gizakion kalitate bat, emozio bat, sentimendu bat, maitasuna izenekoa. Roy, maite zaitu, sexua. Hala ba, suntxitu ditu. Eta orain ze, orain neri musukatuko nahazu. Gorputzi ezkor baten bila etorri zera, gizaki guztia berdina zerate. Une batez zure aurpegiak txerrenaren zirudien. Pertsona bakoitzak, edo pertsona bakoitzak kanpoko eta barruko aurpegia daukate. Agian kaliz horrek barruko arima esnatzen du. Zergatik ezagutzen. Eta zein da hautatu behar dudana? Seietako zein da? Nola jakin dezaket? Badut zerbait? Zer montre. Lehenengo aurkitzen dudana. Potatzen berriz. Ile ezkortasuna neuron dagoen etorkizun burusoia nabari da. Bueno, hemen zeu zer atera da. Ezkerrak. Pentsatzen un gabe gelitu nintzela eta berri sartu beharko nula, baina gero hau ikusi dut. Animotazio. Orain toki guztitan daude. Ilea jartzeko tokiak. Baina, benetan ez doa jola. Berdin maite zaitugu.
Bueno, orain bai Freedomera. Freedometik deitu gaituzte. Eta espero dut hor zerbait egongo dela. Eta Freedom hemen dago. Geroz eta handiagoa, Freedom. Ez dut jarriko, betianik izan nahi dut Michael Stipe. With style. Hauek, baspa erosiko ditut. Ez dakit nondik suertatu diren berriro 6.000 euro. Minus 36. Niretzako ez dago ezer hemen. Hau da, daukadan berdina. Hauek ezertarako. Black Market, esan nuena. Hemen salbatu nun hemengo animalia. Ez dakit zertarako balioko duen. Igual 5.000 lerele izan ziren. Tokia honditu da, oza, lehengo toki berdina, baina ikusten da orain 80. hamarkadan oinarrituta dagoela gutxi gora bera. Baina gauza berdina dira. Gauza da hori, oso asko zera handiagoa da orain. Gordetzeko, behintzat. Bro. Eta orain, aurkitu, jendearen etxeak. Bueno. Ez dakit zeinen bilan abilen nire lagunak, baina... Jokonekin hau da asuntoa, hirugarren... Osa, lehenengo kapituloa, 4 kapitulo dira. Lehenengo kapituloa tutoriala da. Bigarren kapituloa oso luzea da, baina lineala. Aurrera eta aurrera. Telebistaren goraipatzea. Hirugarrena usten zaituzte mundutik bakarrik. Ez dakit zer egin behar dudan hemen. Ez dakit zein egin hitz egin behar dudan. Norbait egin hitz egin behar dudan. Ezin du gora gogun? Osa, hemen amaitzen da... Gure lagun Tesla. Ordena joan jolasten. Eta hau da izango da Graham Bellen etxea. Mugikorrak. Asmatear.
Ba, holaxe, ez dakit zeinen bilana bilen. Egi esan Freedom entzaudela esan dute, bino nerekin hitz egin dutenak ziren hemengoak. ¡Oh! Near Lake suntsitua. Sumendi ondoan gaudelako igual, ez? Joan dena, joan da. Garrantzizkoena zer egiten duzun hemendik aurrera. Dena suntsituta. Dago inor. Nadie al volante. Bueno, dena ez dago suntsituta orduan. Honekin hitz egin du, se supone, ez? Ba, hau ere ez da. Denekin hitz egin dut, ez? Soda dagona. My corn. Zuagatik beste tokitara junda jendea. Near Lake desagertuko da, ez da dugu zerbait egiten. Ba, wow, ez dakit zer esan. Hau. Abesti hau atsegin duzu, alarma bezala jarriko duzu. Ba... Ez dakit zer esan. Berriro ere galduta. Bestea zen... Australia. Ni idea. Freedometik deitu dute, baina... Ez dakit. Ez dakit ez dudan ondo begiratu. Oze demonillo. Hemen zaurkit ditun botako... Hau zen, hau deskubritu nuenean hau hartzeko eta kitxo, ez? Mendian, igual. Mendian, ikusten. Horretik ezin ezigo.
Gutxien poluzio gutxien dagoena. Entzungo nozu, klaro. Arraza batek, jainkoa bezala gurtzen zuen, baina orain... Societies make a racket about preserving nature. A racket? Kasu honetan zer esan nahi du? Ez dela jola? Uste dute natura jainkoa bezala babestu ezaketela. Agian amaiera hemen hasi zen. Gauza horietaz pentsatu dut. Hau ikusten nuen bitartean. Eta konturatu naiz zerbait nire barrenean nire izena deitzen. Eta beste mutiko bat etorriko da. Eta hau eman behar diot. Txikitatik beti eduki dut, hori, beste bat. Suntxituta. Racket? Make a racket. Ez dut horrela ulertzen, baina bueno. Basamortu bat. Basamortu bat, puede ser. Barullo. Bai, to make a racket, igual da rollo gehiagitze egiten dute hortaz. Ez, tipo, asko hitz egin eta... Kristal. Ze hostia da hori. Zalaparta. Bueno. Zahara. Look at the skeleton's neck. Begira, bere lepoa. Lepoko bat dirudi. Leimek aurkituzuna ez da. Betirako gordeko zura esantzu, zergatik dago hemen. Gizon batek hartuko zuen Lions denetik. Diruagatik edo. Sí, hombre! Vale. Claramente. Hori non zegoen? Bueno, ni puta idea ya. Nora joan behar dudan. Uste dut begiratuko dudala.
Botin has started, eta hauek ez dire ez da mugitu ere egin. A ber. Begiratuko dut zen, egia esan ez dakit nora joan behar dudan. Me jartzen du one in the Easy Village, Greenland, the other four in Ace Rock, Australia, hartu dudana, Astarika, hartu dudana, Sahara eta Neo Tokio hartu ditut. Horiek hartu ditut. Horiek hartu ditut. A ver. Hartu nun. Baina hartu nitun. Zerbait saltatu dut igual. Laguntza ez esaten ari dizu eskuekin. Ez fijatu. Bai, uzten dudanean, ez? Gero ere gauza da Star Stone, lau. Zema ziren? Ez? Lau dire hartu ditudanak orain. Baina zenbat Star Stone ziren. Tipoak ez duen esan 8 zirela. Ez? Tipoak esan zuen 8 zirela. Begiratzen ari naiz, ez egia esan... Amaitu nahi dut. Ez dakit nora joan, ez naiz jarriko mundutik bueltaka, jakin gabe nora jo, ausaz, lo siento, pero no. Ari naiz begiratzen gida ezberdinak, eta denek hartu dituzte Star Stone horiek jokuan beste momenturen batean. Jungo naiz Greenland esaten zuen tokira. Greenland zer izango da, Groenlandia? Vale.
lehenago esan banu. Ba, hemen ezin dut sartu. Hori estatu batu da. Greenland ez beteta dagoena eta izan belarrez beteta dagoena. Behar den bezala. Alaska. Ona manator hau Greenlanda. Horretxetxoa. Baina ze, honek esaten zidan migratzaileak nora dijoazten. Alaska, Australia, North America Camilla, North America Sabana eta South America and Greenland. South America and Greenland. South America and Greenland. South America. South America. South America non dago txoritxo bat egan egiteko. South America. Albo hontan ez? Patagonia. Non zegoen. Mendik. Bai. Ez zaude Greenlanden, baina tipoak esan du Alaskan. Alaskan ez Kanada izango da hori ja. Ez? Esan du migratzaileak eramaten dutela South Americatik Greenlandera. Amigo mío. Penguinea. Penguinea. Pingüino Enea. Bueno. Mira pingüino hau. Ze fancy. Pero ezin dut atera. Txo. Ti, sartzen. Etxe hontan. Ezin dut bereiekin hitz egin, ez ditut ulertzen. Sexy pingüino, Horkoa. Marraztu idazu zure emakume frantses horietako bat bezala. Bira, hau da, marrazten duena. Margotzen duena. Erdian jartzen ba naiz? Gora Titanic.
Eta ez da ezer izango, Zango da broma bat. Pinguinotxoak ikusteko. ¡Ja! Menudo zurullo. Hemen egon barko luke ba. Ez suposatzen da, Greenland. Greenlanden non? Hemen ez dago ezer ez. Eta naiz bain ere egon, Goiko sarreran, menditartean. Epa. Baina hori da txoria zegon tokia. Hemen esate duzu? Txoriak itzuliko nau. Zenbat lag. Ai, ez dakit zer egin. Ez dakit zer egin. Ojo. Ojo. Zer egin behar den, Ojo, zer egin behar den. Ojo, Una etorri. Eta emakume honi. Lore bat eskaini. South East. Hori jartzen zidan. Gaizki egin du? Pretty Flower. No. Hartzen du. Crawl into the southwest. Southwest. Barkatu, southwest. Southeast uste nuntzela. Southwest. Bizango da. Hemen ez dago inor. Talk to the penguin that keeps walking around in front of the igloo. Honi?
Ark lost pretty flower. In return, obtain a star stone from the penguin. Barkatu? Deduzitu behar nun berekin irten nahi zuela. Subterráneo, te pasas 4 pueblos. Zer dau? Nola jakin behar nun nik hori? Gida gabe ezin da pasa. Probatu behar dituzu kombinazio guztiak, ezin da. Ba begira! Ez nekien nik lorak pinguinon artean maitasuna sustatzen zutenik. Ez nuen uste? Oso esotikoak. Esotikoak eta esoterikoak. Esaten dit, juntzaitez nirleikera berriro. Esaten dit. Ausartzen da, esatera. Nirleikera jun. Eta hitzekin ezazu. Galtza gorriak dituen morroiarekin. Como si no hubiera hablado ya. Honek galtza gorria ditu. Eta galdetuko izu ea entzun nahi. Dudan? Galtza gorri desente doztu hemen. Jartzen du. Go north toward Nirlake. Go up and talk to the guy in red pants and agree to do what he asks. He will give you the Nirlake letters. The Nirlake letters. Mendian zegoena. Igual north of Nirlake. Gumin. Hemen ere pixel bat bilatu hartzen, Pinuen tekstura oso polita bai. An icy village, ya está. A hot and arid land, ya está. A town that has died. An ancient temple eta an high rock tower. Biak egin ditut, denak egin ditut. Eta a town that has died izango da Nirlake.
Ez dut ulertzen. Igual nahastu da, gida, eta da hemen. Ostra, ez daukat ideiarik, ez dakit zer egin behar dudan, ez dakit nora jo behar dudan, ez dakit zer ostra egin behar dut. Honekin hitz egin dut eta... Ez doa jola da ematen diozu janaria eta ez dakit. Edo zen janaria eman diezaiok ezu. Gordeko dut berriz bazpa. Baina esaten dut, Bai, baina eske gida bakoitzak gauza ezberdina esaten du. Northeast of Freedom will have set up a house. Will zein zen. Hemen agertzen da irudi batean dela Nirleiken erdian dagoena. Hau datu. Eta orain arte ez dakit nola, ez dut harrapatu. Nine letters. Please give this to people you meet. Those letters are please for money to help rebuild the village. Eta orain bai, jun naiteke. Oiek jendari ematen. Baina ekipatuta izan berri dut. Joder, bazen garaia, txo. Will, lehenengo da Will. Dela, uste dela hau. Gero, esaten du. Ez?
Freedomen, Bell eta Ediri direla diru gehien daukatenak, claro. Tiene sentido. Pertsona boteretsuenak dira. Baina hemen dedukzio maiaia da... Karo. Ez dakizu ala. Eske hori da, orain juntzaitez mundutik, eduki ekipatu hauek eta hitz egin mundu guztiarekin. Ateetan seguratak dituztenak. Gidan jartzen dituztenak, eta punto. Donald Trump. Neil Lake, very beautiful city, with very beautiful people. Bueno, Iru ya está. Eta orain, Frantzian beste lau. Karo. Home. Bestela nola ez. Baina hemen beti bezala, Europa. Estatu batua salbatzen. Nortzu dira. Peinuki hori, nor da? Matisse, Marily, Pierre and the Wine Guy. Ze, diru daukatena. The Wine Guy. No, beste izango. Un croissant. Hau izango da. Señor. The Wine Guy. Ez da hola. Eta ekipatu daukat, ez? Bai. Pierre Nodoyuna. Keynes Schneider ez dugu nahi. Jesusen ama bedeinkatua. Ez hau zen The Wine Guy izan bertzun hori, ba. Papilos. Madame Papilos. Oso ondo. Hemen ditu. Aurrak lanean. Bueno, oso ondo. Frantsesek moda inventatu zuten. Bueno, etxe guztia bizitatu ditut, ja da,
Ez dago inor. Non demonio dago jendia ba? Hemen amona traumatizatua. Loiren zen ba? Loire jartzen zuen. Head to Loire and deliver 4 letters to Matis, Marily, Pierre and the wine guy. Loire nago? Zer gertatzen da hemen ba? Zergatik ez da... Muka ez dijo aurrera, ez? Gainera gidan jartzen du... Ez dakit. Interneten jartzen du ona etortzeko eta pertsona hauei emateko. Baina pertsona hauek ez daude. Edo. Igual ez daude hemen. Baina gazteluan daude. Loireko gazteluan. Eta hau, pues, solaxe. Ez dakit zertara datorren hau. Hori izango da, punto gehien ematen dituena deskuiduan. Opcional. Zenbat? Sauda dagoen guzti hemen. Mesez. Zenbat denbora darama ja hemen txoraldarena egiten. Igual denbora pasa behar da, igual lo egin behar dut hemen. A ber, bozketak egiten dituzten eta...
Hemen jarraitzen dute hauek. Ke baita indiet. Non zegoen Litz? Litz zertzen? Portugitz. Irakurri dut honek egin dezakela hemen badagola zerbait egiten duela loire aurrera joatea. Osea, hemen norbaitekin ez dut hitz egin. Ez dakit norekin ez dut hitz egin, eta horregatik suposatzen da loire ez duela hobetu. Ez dakit eguna pasako dut hemen. Aber hori den. Amaiera hau oso gogaikarria izaten ari da, Fijatu zaitezte, gida batekin ere, ez daukadala ni puta idea zer egin behar dudan. Barkatu hitzengatik. Normalean ez dut olako bira horik botatzen, baina oraingoan jokua oso ondo zijoan, iritsi garen arte mundu irekira, jakin gabe nora joaten geran. Osa, junda okertzen jokua. Kerrik asko. Gutxika, geroz eta zentzu gutxigo jokuak. Eta pena da, ez? Ondo egina dago, baina... Baina ez dijo aurrera. Horenatek hitz egiten didala, begiratu duzu, ea Antigua y Barbudan baten batekin hitz egin behar duzun. Zuen artean konpondo. Ai. Josu Kristo. Ez dakit, irakurri duen edo ez duen harrapatu. Antigua y Barbuda. Harrapatu du. Bueno, ustot denekin hitz egin dudala. Eta orain suposatzen da loirera itzultzen bat hemen zer dago. Ceuta eta Melilla.
Hiluk. Oso ondo. Ba, ez dakit itzuliko naiz, aber, orain aurrera joan den. O ez? Hemen jartzen dute. Igual bozkatu behar dut. Nietzsche esaten bezala, vete a ver cómo mean las gallinas. Ay. Egin behar dut loirek aurrera egitea. Ojo, ojo, ojo. Hau zen. The town won't expand if you vote for Luis. Luis Steinbach. Ni probestu dut, eta bai Luisena, bai zurea norbait wishlistean sartu ditut, zurea ere ez neukan wishlistean. Zebe gertatu da, bozkatu alizateko jarri naiz hilararen aurrean, eta
gida bat bilatu dut, eta aurrean jartzeagatik bakarrik, edo lo egin barut igual, aurrean jartzeagatik bakarrik eta itxoiteagatik hilara mugitzen hasi da. Eta orduan utzi didate bozkatzen. Osea, hilaran jarri behar dintzen. Orain esaidazu norbait, Ocarina of Timeen, ze gauza dituzun hain argi, beste batzuk ez dauzkatenak. Osea, nola dituzun barneratuak, bideojoko zarretako gauzaren batzuk, egiten dizutela jolastu eta ulertu, besteek ulertzen ez dutena. Vale. Esa marra notatik etorrita noski horien abestia putzua lehortzen duela. Claro. Zalantzari bali mazegoen. Ezakit lo egin behar dudan. Macho my dear. This game, motherfuckers. This game. Amaiera, amaiera da. Ez que lineala denean jokua funtzionatzen du incroyable. Funtzionatzen du. Baina lineala uzten duenean albora erori egiten da jokua. Ez que dena da inkriptikoa. Eta kriptikoa esaten duenan da dena da hain ausazko. Ausazkoa ez, osea, dena da... Zagit, igual lo egin behar dut beste tokiren batean. Ez, bilatu liburutegiaren atzean dagoen mototxdun emakumea, ez, bilatu pinu baten atzean dagoen zera xixa, bueno, mesedez. Ez, jozazu estatua ez dagoen kontrako aldearen pareta eta horratzean switch batekon, venga ya. Vale, baina ez dijo inora. Bueno, mesedez. Haundituko altzara, mesedez eta arren
da hunditzen. Ez da hunditzen. Ah! Erosi loreak. Beira ze esaten duen. Hitz egiten ez duen emakume eta pinguino bat ere. Jo, hortzegoen pistatxo. Jo, oroitu zaitez hortaz. Ni oroitzen nintzen bai. Mundu guztia oroitzen zen. Ez da hunditzen, begiratzen ari naizen tokian hunditzen da hornekin nahikoa da. If cutscenes don't progress, go to Leeds and save there. So go to freaking Leeds again and save there. Leedsera joan. Partida gorde. Bada espada lo egin. Osea, benetan esaten didazu mierda guzti hauek egin behar direla? Jokuan aurrera egiteko? Gida batean begiratzen ari naizela, Gida batean begiratzen ari naizela. Eta gidak ere ez dakite. Gidak... Bira, orain bai handitu da. Gidek ere zalantzak dituzte. Kauen sos. Maite nola gidak usten esaten moduko trolexet izan hori bezala idatzita dagoela, ze gida. Saiatu altzara jokoa berpizten. Itzali eta piztu. Bai, Matisse Painting y la otra. Kamioian egun aldiz abotoia sakatu ostean herria handitzen dela, bai. Monstro arrox bat etortzen da, zerutik. A ver, ze ostra egin da.
elektrizitateak ez du arkeak atu. Ez da. Fortunetele, errez esan, zer egin behar dudan. Bai, esaidazu. Total, ez dit kobratzen. You shall go to the forgotten land. Osea... toki ahaztua. Nun aurkituko duzun zure burua. Edo beste ez du. Venga, orain txenoa, Interested in the art. Igual horri eraman behar diot. Umarut ona. Esan behar zizun non dagoen, baina aztu du. Bai. Venga. Hau ere ez gustatzen. Baina zergatik. Orain bai. Oso ondo. Ai, amatxo maitia. Bai. Ba, amaiera eta bihar ostirala. I? Urren arte estaino eskerrik asko hemen egoteagatik. Sentitzen dut pixat aspergarri izan baldin bada, baina eske, wow. Gabon estaino. Eske ez naiz gai. Ez dakiten utzi dudan jokua apartatuta gehiegi, gaxorik egon naizenean eta bar, eta galdu dudan pixat zentzua. O ze demonillo. Ezin dut orain ezkerretara joan. Ez dago ezkerretara ateratzeko aukerarik.
Ah, vale. Britain. Ah, mira. Eta gero aparte, horrez gain, nik esango nuke, beste bat, eta besteak pridomen dauden hiru neskak, hori da lehen hitz egin ditugunak, esan dutela, I want a dress. Dexente ez dudala gamera untxian analizi bat egiten, baina, joe, ze pena, ze pena eman didan, joku hasi da super guapo, super ondo, baina gero junda desinflatzen niretzako. Osa, geroz eta interesa galdu du, tamalez. Nonde montrez diren emakume hauek? Nonde montrez den emakume hauek? Bi etxe hauetan ez da ere. A ver. Non de Montre? Eta hori ez da izango? Baina hemen zen ordea. Hiru emakume ez diren. Hotelean. Hor ez? Hor ate zegoen.
Eze, honik uste jokoan alde hau ezagutzera ongi dago, jokatzen duenentza ez da erraza, baina etorkizun batean batean jolasteko asma badinoka jakita ondo dago. Imagino. Baina sufritzen ari dena ni nahi. Hemen non baitzen ba? Joder. Muxutxoak eman dizkidate. Mira, aldatu dira. Sinatuta Antonio Martínez. Ba, hau zen asunto, hau zen hortzeuden justo sartu ez nahi zen toki bakarrean. Eta orain, suposatzen da itzuli naitekela lehengo tokira eta evoluzionatu dula gehiago eta hitz egin dezakedala beraiekin diru gehiago edukiko dutelako eta utziko didate ematen 4 karta zistrin oiek. Pira, teko internet, pira. Ho, ho, ho. Oso ondo. Berri saiatuko gara, igual a la tercera la vencida beste bezala. Hei, ez desagertatu. Aha. Honekin zer egiten dut. Eta bestea non zegoen, bestea zen emakume hau. Mary Liz. Edo ez. Ah, sortu du beste denda bat. Eta turismo bulegoa. Sí, hombre. Orain ze argazkiak atera behar ditut. A ber, begiratzen ari nintzen gidak zer dian.
Ingo berdina. Hona etorri. Segidan jartzen du progress through the story. Osa, rollo ez dagoela ezer gehiago egiteko. Eta freedom lehenengo aldiz espanditzen denean, edatzen denean, orduan ja loire ere haunditzen da. Gauza da, freedom daukadala topera ja, espandido. Ai, 10 erdia pasiak, Arratsalde osoan, ni pentsatzen nuen askoz ere erreixagoa izango zela, eta gaur pasako nuela dena, pero parece ser que no, Ez da hunditu. Baina ezke ezin badut hitz egin hemengoekin. Gorde dut. Beste tokiren batean gordeko dut. Gorde dut, junaiz litzera eta gorde dut. Eta lo egin dut. Bertan. Ikusiko dugu, ze progress through the story, I cannot progress more through the story. Vueltak eta vueltak eta vueltak eta vueltak eta vueltak. Ez da hunditu, Ez da hunditu tamalez, ez da hunditu.
Jartzen du The Real Trigger is Saving. Emuladore batean jolasten ari baldin banaiz. Go to lead and save. You don't have to even... Ez da hunditu. Bilatzen ari naiz, a ber... Terraligma moment guztiz. Ez dakit zer egin. Ez dakit zer egin. Ez dut mundu guztiarekin hitz egin igual. Jende gehiagorekin hitz egin behar dut. Zertarako da ardoa. Ardoa eman dit, baina ez dakit zertarako den.
A la chica del bar en Liberita. Liberita zer da? Freedom. Libertad. Bai, egia da. Esaten zuen Bourbon ondo dago, bino nahiago dut zerbait suabeagoa. Honek. Even women can drink this. Machismoa berriro ere estatu batuetan. Gordeko dut berriz. Beira, arrazo izan neukan, orain bai, handitu dela. Orain bai. Eskerrik asko ate. Eskerrik asko... Eskerrik asko... Inor hemen. Me falta zizkit bi pertsona. Ez da inor. Etxe bat egiteagatik. Behintzat aurrera egin daiteke. Bueno. Ez dago. Amonatxoa hilda. Zendu da.
A ver. Zeintzuk lagundu ditut. El binotekaz, ez? Eta emakume hau ere bai. Postuna. Honek jarraitzen du, berean. Kuadronenaren gana juna ez da. Ah, bai. Dena beteta. Kuadrona egin dut eta falta zait modan emakumea. Hau izango da. Hau da dagona full power. Vale, pues eman diet hemengo DNI ja. Eta falta zait litzekoa. Ez? Litzeko sardine gai. Falta zait huevo. Falta zait bat. Hemen lau ziren, lau eman diet eta bakarra falta zait eta litz sardine gai. Baina uste dut toki berean gaudela eta litz evoluzionatu behar dudala. Eta tipo hau. Coge la lata de casa de Willy y llévasela al pescador que busca forma de conservar la sardina. Coge la lata de casa de Willy. Coge el latón. Ah, el latón. ¿El latón? Baina badaukat. Esan duzuna badaukat. Txoin. El sardinas. Thin shit. No sé. Ai. Ez dakit nondik atera duzun. Baina eskerrak. Jokua pasatzen ari zera zure kabuz, ez? Mandatuen mutikoa. Gainera mundu osoan zehar. Eta mundua 80. hamarkadan, eta nik pasa behar dut alde bat, hegazkinak eta dena daude, eta nik pasa behar dut galeoi batean. Makes no sense. Orduan, llévala al gourmet de Liberita. Amasei orduta pasan un... Buah, la tenemos todavía. Zein zen el gourmet de Liberita.
Non zegoen gourmet hori? Nahi zoro hitzen. Ah, bai, badakin non zegoen. Etxe honetan. Janariaren bai. Ez zen edifizio honetan. Eta hau taberna zen? Ai. Hotelean ere ez zegoen, ez? Ez no suena. Beste aldean. Ben? Turistine? Ez. Hemen. Hau zen. Compra un diamante por 100 gemas del oasis que hay en el Sahara. Y llévaselo al artesano de Elite. Buah, egon naiz a punto erosteko, baina esan dut, hau zertarako. Oroitzen zerate? Kristal izenazun. Egon naiz a punto. Eta esan dut bat, total, hau. Zertarako da. Hau zen, ez? Hau, kristal. Ai, amatxo maitia. Hau, pazientzia, Chorraligma. Bueno, gora Portugal. A este tipo non zegoen hemen. Harry Potter. Eta listo, ez? Orain beste toki batera juten baldin banaiz. Eta itzuli. Handitu da. Eta orain, jo naiteke al sardinas. Eta esan, txikito. Zein zen? Hau izango da?
Eta listo, ja denei eman diogu. Portugal. Ea lista, onditu da. Elizak eta eskolak. Gordeko dut. Eta itzuliko naiz aurreko herrira, ze suposatzen da ja dirua eman dietela guztiek. Eta hau Feber Medicine. Doctor Emilio. Bueno, behintzat handitu da ospitalea. Nirleikera, ez? Edo zer jartzen dizu bate, ezakit non begiratzen ari zeran. Coge de la enfermera un poco de antifiebre hartu nun, osea, daukadana da. Ene bada. Pena ematen dit, ez? Gustoranen bilen eta pixat desesperatu naiz jokuarekin. Ez dakit den pixia pazientzia elitzen naizela. Ei! Memoriaz idazten ari da. Vale, eta hemen zer egin behar dut. Ja, ze guai ikusten den zerua hor. Vale, vale. Hotel Illinois. Hotel hontan denak las 9 cartas ya las tengo. Ya está, guzti hori da egin dudana.
Illinoisen ilezkorrak daude. Cuando Nirlago se queme. Eta non daude... Denak eginda? Behingoz. Costasol. Zer da Costasol? Dira hamburguesak. Eta Costasol zein da? Bai, baina Costasol... Costasol zein den ez dakit. La Police. Litzloira Liberita eta Nirlago. Nirlago nago, Nirlake, Liberita Freedom. Litzloira egin dugu eta Nirlago. Suncoast. Suncoast, hori non dago. Australia. Costasol ez daukat. Bai. Ez da hori. Ez? Neri baiet esaten dit. Zure memoriak jokoa pasatzen unekoak. Baiet edo ez dakizula. Nik uste dut Australia dela. Hau da Zelanda berria. Ez. Nik uste dut Australia dela. Hau da. Hau da.
Hau, eman behar diogu lenguari, estomari. Coge Willy los planos para el aeropuerto y entrégaselos al alcalde de Costasol para que lo construyan. Saca una foto con la cámara y llévalos a los centros de turismo de Liberita. ¿Y dónde sacó la foto? Al alcalde. Eta alkatea zein da? Liberita. Alkatearen etxea zein da? Hau zen tokia esaten nuna jo nezakela aber erorten zen, baina ez. Turismokoa gourmet eta alkateari planoak eman, baina zein da alkatea? Zein da hemengo alkatea, non dago hemengo alkatea? Gift shop ez da izango? Etxe handi dago, igual? The Inn. Hau izango da. Baina ez ditut hegazkineko planoak hartu. Osea, aireportuko planoak ez ditut hartu. Orduan, bueno, ja probestuko dut jungo naiz Freedomera, emango diot gourmetari. Zera. Gourmetan non zegoen hotelean. Edo lehenengo etxean. Etxean, ez? Turismo bulegoa. Ya, aprovechando.
Hemen ere turismo bulegoa. Non zegoen? Albotan. Hemen. Willen etxea. Gorago egongo da. Mira. Ez dakit, bilakatu da Age of Empires. Nik uste dut. Tu, eta Will? Ikusi dut kanpoan etxe bat horre eskubita. Ja, monetxoa. Ba ez dakit zertan bilakatu den, ez dut ezer ulertzen. Baina orain turismo bulegoan gaude. Oh, nostalgiko. Hemen etxetxo bat agertu da. Igual Willena da. A ber, nik behar dut Willen etxea. Willek bere aeroplanoa eta guzti hori zer? Bere gazkinak eta hori non zitu, non bizi da? Hemen sartu naiz. Hemen leheno sartu naiz. Eta leheno, onuntza deratzen zinen, eta zegoen Willen etxea. Hau izango da, orain. La madre que lo fundió. Hau ez zegoen lehen hemen. Vale, Loira. Albarro, Loira. Eta Suncoast. Suncoast. Eta ni oraindik galeoi batean.
Involuzio. Koskargol. Hori etzen karakol, holako zerbait. Ai, ama. Bueno. Ánimo. Australia. San Joan de Loira. Izango da igual. A ver, hori den. Zein behar nun? Hontan ez. Baina, ze zentu dauka hontan. Eta nino dakit daudela alkatea. Suposatu dut. Hori zitut hartu. Ya está. Dena egin dut. Ya, a dormir. Meretzi ordu, ya. Gaix. Igual beste tokiren batera jumar dut. Lotara eta hori. Berdin. Bikain. Nik ikusten badut Australia honditu dela, listo, hor utziko dut. Eta saiatuko, ez da urrengo egun batean jarraituko dut. Ja datorren asterako izango da. Así que eskerrik asko norbait hemen egoteagatik. Txapa hontan. Espero dut ez derala aspertu. Eta urrengo baten egongo gara elkar. Ikusiko dugu elkar. Ondoroin
Jaix. Berdin. Bueno, espero dut hori nahikoa izana. Izana. Australia handitzeko. Ai, apa. Buah, segurako logura daukate. Obera juteko, bira, bai, aeroportua eta guzti hori. Eta hemen etxitxo bat. Bira. Bira koalak. Bira koalak. Bira koalak. Vaya majo. Uy. Ah. Asko jende gehiago. Bueno. Ba, nik uste lotarako ordua baita ere, dena den, falta zaizkit zenbat Star Stone dira, ez ziren bost ziren. Bost Star Stone. Ba, bost badira, bostak ditut. Eta ja, 19 ordu. Eta ja, hurrengoa izango da, amaiera behingoz. Pena, jokuaren amaiera inkriptikoa izatea. Imaginatzen dut bere garaian, ni 19etan, bai, demagun, 15 ordutan iritsi naizela gutxi gora bera nagoen tokira. Imaginatu, zadela, 1985ean edo noiz ateratzen joku hau. Eta 1985ean ez daukazu internet, ez ezerrez, ez dago gidarik, zer egiten duzu. Dena esploratu ero moduan, denekin hitz egin, eta hasi deduzitzen, kesi pinguinoei gustatzen zaie lorea, deduzko egongo dela. Dena egongo dela esplikatuta nolabait, loreak eta pinguinoa bezala. Switch arraro horrena zegon esplikatua. Se supone mailinek esaten zizula. Bino, karo, oroitu zaite ez denataz. Karo, esan dizutena gogoratu. Bai, gehiegi.
gehiegi egia esan. Baina, beno, sin más, listo. Niretzako hori, amaiera izan da pixat, izaten ari da pixat mierda, hirugarren kapituloa da pixat, nola esan, sobera ez da oso galduta. Ez dakit inoiz egon naizen hain galduta joko batean. Uste dut inoiz ez naizela egon. Ta begira jolastu ditu dela, beste joko batzuk igual direla bastante kriptikoak. Adibidez, Gothic 2 dela pixka tola kriptiko eta bar, eta inoiz ez naiz galduta sentitu joko hortan. Nik uste, hau dela, gehien galdu nauen jokua. Gehiengotan egon naizela ez dakidala nora jo. Adibidez, Earthbound, aurreko jokoa jolastu nuna, baina ez nun zuzenekoan jolastu, egon ziren momentu batzuk, ez nekiela exactamente noruntza jo, baina historiak zentzua daukanez, eta historia oso presente dagoenez une oro, esatuzu, bale, behintzat, historiak esaten dit, urrengo pertsonaia dagola ez dakit, no? Pues, jungo nahi zara, esploratuko dut, eta azkenan aurkitzen duzu. Osa, dauka logika bat, Terranigmak ez dauka logikarik. Lehenengo eta bigarren kapituloan badauka, guztiz, ezin zera galdu, lehenengo eta bigarren kapituloan, baina hirugarren kapituloan punto batetik aurrera, nik uste dut, pues, litzera lehenengo aldiz iristen zarela, jolastu nun hori Bloody Mary edo hori, hortik aurrera da Búscate la vida. Horre emate dizute txalupa, emate dizute itxasontzia, eta agur. Hasi munduti bueltaka eta moldatu zaitez alduzuna. Sin más. Ba hori, eskerrik asko, pasatzareten guztioi, eta gabon, beste bat arte. Espero azken txampa motza izatea eta Terranigmari agur esatea behingoz urrengoan. Oraingoz lotara. Gabon, musitos.